apreziatu beharra dago, ez? Ba, honeaino iritsi naizela eta ze bultzada eduki detena, ez? Guztiona bai etxetikan, bai hemendikan sekulako bultzada eta bai piragusmoaren familitikan eta bueno. Kompetizioa amaitzen detela, ba arro sentitzen ze kiroletatik natorren. Ikustea ze nolako finala izan den, ze nolako jetxerak egin dituzten, nola prestatu dituzten eskek joko olimpiko hauek eta lako maila, ez, nolakoa izan duten eta aldi berean, ez, afizionak ere nola erantzuten duen, ez. Denak txalotuak izan gera, norbaitek gaizki egitean orainik are gehiago animatu zaio eta bueno, gozada bat izan da, ez. Ba, espektakulu honen parte sentitzea. Gure afizio ez dago zai bestea gaizke egingo duenaren zai. Oberenak irabaz dezala guztiei animatuko zaie eta horren parte sentitzeak egitaneri ikaragarri betetzen hauela, ez? Eta nik uste dut gure kirola, ez, alde hontan eredu polit badala, ez? Eta familia honen parte sentitzeak izugarria da. Guretzako hau sentitzea, ez? Laburtean behin bakarrik daukagu aukera, ez? Eta privilegioa, ez, klasifikatorietan hau izi, semifinalean hau izi, eta finalean, ez, horre egoteko, irtera horretan egoteko privilegio hori izan dut. Eta, bueno, hori ezingo zait, inoiz aztu.